Euskal hiztun izan edo ez, euskarak guztioi eragiten digu. Har dezagun gogoetarako tarte bat. Eskola ibilbidea arrakastaz burutzeko euskara ezinbestekoa da. Ze presentzia dauka euskarak gure egunerokoan? Eragile guztiak bat datoz, eskolarekin ez da nahikoa. Guztiok daukagu zeregina euskararen arloan. Guztiok eman behar ditugu pausoak gauden lekuan gaudela. Lehen pausoa aukerak ematea da. Inguru euskaldunak bizitatuz, mintzakideak bilatuz familian eta lagun artean, euskarazko edabideak kontsumituz, euskarazko ekitaldietan parte hartuz, eta aisialdian euskarazko aukera eskatuz. Beste pausu bat euskal kultura kontsumitzea da. Eskaintza oparoa da gustu eta nahi guztietan. Euskal hiztunak izan ez arren, gure egunerokoan euskarazko hitzak txertatuz joan gaitezke pausuak eman. Bidean jarraituz hurrengoa mintzatzea litzateke. Adibide izan, ikasi eta euskara erabili. Guztiok eman behar ditugu pausuak. Gure esku dago. Elebitasun perfekturik ez da existitzen. Gora ez bagoaz, bera goaz. Non da euskara? Bidea aktiboak izatea da. Euskaran aktibatu gaitezen.